Rituala, sagartarta, umorea, tesia, euskal identidadea. Hitz horiek zerrendatu ditugu bazkaria amaitu bezain pronto. Izan ere, ez da kontu erraza aurkezpengintza. Eta are gutxiago, gonbidatuak gai baten ia ertz guztiak mahai gaineratu dituenean. Guk cum laude jarri diogu nota. Uste dute kasi natural bihurtu dela umorea zerbait ona dela ikustea, atsegina, eta ahaztu egiten zaigula, hain zuzen ere umorearen inguruan dagoen balorazio hori ere konstrukto sozial bat dela, edo eraketa sozial bat dela. Ez dugu ikusten bazterketa ekar dezakela, arma politiko bezala erabili daitekela, iraina, beldurra, lotxa sentiarazi dezakela, eta horrek gero ondorio sozial batzuk edo errealitatean ondorio batzuk dauzkala ere bai, ez? Zerbait ona, positiboa edo banal bezala ulertzeak suposatzen du bere gaineko ia kontrolik ez edukitzea erabiltzen dugunean. Atsegina delako, duzun ia erreakzio bere halakoa da gustatu zaizuna konpartitu nahi izatea. Eta horrek suposatzen duena da umore bitartez, igorri duzun diskursori barrerarik gabe irentsi duzula eta ia inolako barrerarik gabe transmitituko duzula. Zeinei interesatzen zaio, mezu bat helarazi nahi duen edo hori, nik uste. Kalean, iritzi batek eta besteak ez dute zilegitasun berdina eta balio berdina ere ez. Horrek esan nahi du, batek eta besteak egingo luketen umoreak ere ez duela zilegitasun berdinek. Ohikotasunetik kanpo dauden diskursoak edo errealitate ikuspegiak dituztenek erabiltzen duten umorea askoz ere zailagoa izango da zabaldua izaten, baina askotan lortzen dute. Ohikotasunean egiten dugun eta erabiltzen dugun umoreak beti izan ohi du desoreka horren islaren bat nunbait. Erabiltzen ditugun diskursoak ez dira neutralak. Zer esan nahi du, txiste matxista batekin barre egiteagatik matxista zerela? Ez. Baina bai esan nahi du neurri batean ziurrenik uste baino askoz ere barneratuagoak dituzula hainbat diskurso emakumearen inguruan. Bestela, ia atera egingo litzaizuke haserre bat edo ez nago konforme edo bat. Grazia egiten badizu baliteke hausnarketa bat egin behar izatea alde hortatik. Bai da beti anormal gisa ikusten duzun horren aurka egiten den refleksio bat bezala. Umorea beti da inpartziala, beti da politikoa zentzu horretan eta beti dio zerbait, komunikatzeko modu bada. Ez dut topatu behintzat neutrala, objektiboa, ezer esaten ez duen umorerik. Duela 50 urte, erabat arraroa izango zen euskaldun baserritar batek bere irudia irudikatzen duen umore batekin barre egitea eta gaur egun aretoak bete egiten dira 8 apellidos baskosekin. Hor badago neurri batean, mendeetan edo urteetan eta batez ere azkeneko hamarkadeetan konsumitzen edo erabiltzen egon geren Troiako zaldi bat. Eta izan da, etengabe kolpatu digutela edo sartuarazi digutela halako diskursoetan, halako umoreetan eta neurri batean gure egin dugula. Batzuk kontra egongo dira eta besteak alde, baina nik ikusi ahal izan dudanagatik behintzat euskal umore batetaz hitz egiten badugu, zoritxarrerako edo zorionerako erreferente nagusienetako bat 8 apellidos baskoz da esateko guk gaur ze umore klase egiten dugun. Bada beste umorerik, baina erabat periferikoa da. Nik nire burua feminista aldera jo nahiko nuke, baina oraindik ere gabezi asko dauzkat hankak ez depilatzeko. Esan nahi dut, badago borroka eta autu politiko bat, testu inguru batean kokatua zaudelako eta horrekin enfrentamendu bat dago. Umorearekin gertatzen da berdintxua. Eta honekin ez dut aldarri bat egin nahi, ez konsumitu 8 apellidos baskoz, edo ez ikusi bai jasemania ez. Hori bai, baina beste gauza batzuk ere bai, edo hori bai eta modu konstiente batean, ez? Hilak depilatu hanketan, baina buru jabe zarelarik, jakinda zer ari zeren egiten, zer suposatzen duen horrek.
Batzutan eman dezake, ETBek ez duela atzean ideologiarik hain zuzen ere hotzan agertzen zaigulako eta umorean zer esanik ez, baina hotzantasun hori izan leike hain zuzen ere diskurso indarsuena. Ez ezer esateak neurri batean ateak zabaltzen dizkiolako esaten dionari edo esaten duenari, ez? Kasu honetan, zirkulo batean jarri beharko bagenu, eta kanpoko aldean umorea zeineri egiten zaion, eta horiek izango diren neurri batean baztertuak direnak, edo arraro bezala ikusiak direnak, edo azpimarratu nahi diren gauzak desiragarri ez direlako. Erdian gelditzen dena, alegia neutrala, normala eta desiragarria dena, da Bilboko klase ertaineko erdalduna. Eta gizonezkoa, noski. Beste guztia arrotza da Euskal Nazioaren kolektibo batentzako. Gainera, lurraldeen artean badaude konfrontazioak, eta Gipuzkoa Bizkaia arteko talka horrek sendotzen du Gipuzkoar edo Bizkaitar izatearen identitate hori. Alegia, gehiago dago banatzen dituena, elkartzen dituena baino. Ez gera biak euskaldun, baizik eta azpimarra egingo dugu non bereizten geren. Eta neurri batean horrek indartzen duena lurraldeari dagokionez da identitate autonomizista bat. Alegia, zu arroago sentitzea Gipuzkoan jaio zarelako, eta ez Euskal Herrian jaio zarelako. Ez dela kasualidadean, ustez berriz diot, uste dute nazio Espainiarren baten eraikuntzaren borondate baten isla dela hori ere bai. PPko gobernua agintean zegoena, 86an edo uste dut izan zala, garai horretan PPek erabili zuen diskurso nazionalista Espainiarra indartzeko bideetako bat izan zen etaren aurkako diskurso guzti hori. Eta horrek neurri batean sortu zuen euskaldunaren iruditeri bat, non euskalduna zen beldurgarria, itxia, serioa, erradikala, eta bar, eta bar. Eta horrek iraundu zuen luze. 2000-tikan aurrera, gaia ordu arte ukigaitza zena, oso serioa zena, hasten da neurri batean humorez tratatzen, zer ikusi handia du hor Baia Semanitak. Eta horrek urteekin ekarri du beldurra eta izua sortzen zuen irudikari horretatik, sinpatikoa, alaia eta grazioso izaterako buelta hori, dela gaur egun bizi duguna. Arreta jarriko nioke gehiago umorearen, nik uste ez bakarrikan gaur egun bizitzen ari gerena baizik, eta pistak ematen dituela ere hemendik 10 urteetara gauzak nola biziko diren. Etak izan duen bilakaera politikoa, konparatzen badugu Baia Semanitak izan duen bilakaera politikoarekin, kasi Baia Semanitak agerian jartzen zuen gertatzen altzen zeo zer zela. Hainbeste banalizatu zuen, etaren irudia eta abar, neurri batean onartzen gindua zela txikitzen ari zen zerbait zela edo. Ez hori bakarrik, baina horrek ere bai, esan nahi dut, ez da umorea soilik, baina umoreak ere bai laguntzen du hortan eta erakusten du. Bada termometro eta bada termostatu, ez? Bazen autore bat hori esaten zuela. Erakusten du zer dagoen eta gainera dagoen hori aldatzeko gaitasuna ere badauka. Gatazkaren amaiera honetan egoteak neurri batean ere baldintzatu egiten du umorea zer den eta zer ez, eta muga horiek nahiko lauso daude oraindik. Adibidez, oso puntu konfliktibo bezala agertu da preso politikoen inguruan egin daiteken edo ezin egin daitezken umoren inguruko eztabaidak, ez? Batzuk esaten zuten ez zela zilegia, hain zuzen ere, asko sufritzen duen kolektibo bat izan daitekelako, eta beste batzuk ez dute jorratzen preso kolektiboak zuzenean kontuan izan beharreko errealitate bat ez direlako. Esan nahi dut, umore bat egin edo ez egitearen autuaren atzetik ere aukera desberdinak daude. Nire iritzi personalean, umorea bada abagune bat edo esparru bat konkistatu beharreko ere bai. Umorez erabiltzen diren errealitateak lortzen dute presentzia sozial bat. Ez baldin badituzu ukitzen, desagertu egiten dira. Eta horrek arriskua dauka lehenengo umorea egiten duenak markatzea
hildo bat. Preso politikoen inguruan hasten baldin bazara umore klase bat egiten oso zaila izango da beste klase bat sortzea. Eta hor galdu duzu nire ustez borroka esparru bat. Umorea bada espazio bat, zalantza hutsetik edo gauzak hipotetiko bilakatzetik berrinterpretatzeko aukera ematen dizuna. Eraikitzeko aukera galdera batetik. Eta gainera, atsegina dena eta kasi konturatu gabe egiten duzuna. Nik hor bai ikusten dut herri bat sortzeko bitarteko politiko oso potente bat. Gure baitan baditugu tabu asko. Ez ditugulako ikasi umorez ere jorratu daitezkeen gaiak badaudela, politikan adibidez orduan. Baina hor etorkizuneko Euskal Herriaren eraketa umoretik pasa behar da.